Zerraitezan, untutxo baten, zenide maite-maiteok, hemen Andra Mariako parrokianetan, Iburriko Andra Maria parrokianetan zauzenok eta zeuen etxetatik ikusten gaitu zuen guztiok. Benetan, garrantzitsua dugu Andra Mariaren zeruratze jai hau gure herri, auzo eta familietan. Gure herriko bazter guztietan gaur, Andra Maria eguna dala, ondo jakin badakigu. Oraindik, garrantzitsua benetan, baina behar bada, dagoeneko, esain esanguratsua. Askok, ospatzen dugu jaia, ez hainbeste, zer ospatzen dugunaz jabetzen gara. Andra Mariaren jai honek, zer ikusi dauka neure eguneroko bizitzagaz? Zer emoten dutze, gure bizibideari Mariaren zeruratze honek? Aurkitzen dugun lehengo erantzuna, jaunagan gizakiarentzako lekua badagoala da. Gure jauna ez da gugandik urrun, ez dago bere zeruan edo galaxia urrun baten. Gure jauna edo gure jaunagan guretzat lekua badago. Honek gutaz arduratzen dela eta gu jagoten gaituala esan nahi dau. Baina horrez gain, kristau bizitza edo jainko bizitza eta gizatasuna alkarregaz doazela bebai esan nahi dau. Sarritan, gizatasuna eta jainko bizitza bata bestearen aurka dagozela ulertzen dugu. Jainko bizitza jatorra eroateko gure gizatasunari uko egin beharko bagendu bezala. Andra Mariak, berriz, bere zabelean jaunaren semea onartuz. Zindun egonda, Isabel, behar izanean egoan lenguzeina bizitatuz, Nazareteko bizitza apala aurrera eroanda, edo kurutxapean tinko egonda, jainko bizitzak gure gizatasun osotasunera daroala erakusten duzku. Jainkoa, gure gizatasunetatik gertu dagoela, erakusten deusku Mariak. Horrela, gure giza bakardadetan, tristuretan, negarretan eta laitasunan bebai, jangoikoa aurkitu daikegula argi egiten jaku. Jangoikoaren gan, gizon emakume guztien txat leku bat dagoala. Bigarrenaz, horrez gain, gizakiaren gan, bebai, edo gizakien gan, jangoikoaren txako leku bat egon beharko leukela erakusten deusku gaurko jai honek. Askotan, gure bihotzak hainbeste gauzekaz bete egin ditu, eta gero eta utzago sentitzen doguz. Fedean, jangoikoari gure bihotzetako ateak zabaldu beharko dunke, bera gugan sartu daiten. Gure bizitzako bizigarridan indarra izan daiten. Gugan jangoikoaren txako lekua egon badago, zabaldu daiguzan gure bihotzak Mariak egin eban bezala. Azkenik, jai honetan, azken mezua. Jauna, maitasuna dan jangoikoa gure zai dagoala beti. Beti gu itxoiten. Bera dela gure bizitzetako helmuga. Eta gure bizitzak ez dira amildegi garoazan bideak nora ezean. Gure bizitzetako helmuga jaunagan daukagu. Eta hori jakiteak gure egunak zentzunez bete beharko leukie. Azken urte terdi honetan, individualismoa, norberekeria, naturaren esplotazioa, gezurra, behartzuak alde batera, nagusak baztertu, edo jainko barik bizitzaren ondorioak zeintzun diran argi ikusi duguz. Hobeagoak izango garala, irtengo garala, sarritan entzun dugu. Ez dakit hori horrela badan, baina izatekotan, elkartasuna, eskuzabaltasuna, izadiaren zaintza, naturaren zaintza, besteen zaintza,
egia, maitasuna, behartzuei dagokien arreta, nagusien eta euren irakaskuntzak eta zergaitik ez esan, jangoikoaren gana bueltatuz izan beharko leuke. Orain arte, dagoeneko ibilditako bideak heldugaran leku bardinera eroango gaitue. Beste bide batzuk ibiltzera ausartu gaitezan, Mariak bidelagun dugulari, elmuga batera edo elmugara heldu arte. Eta elmuga hori betiko eta benetako zoriona dan jangoikoa da. Ama Maite Maria, lagundu gaizuz gure bizitzetan, familietan, herrietan eta auzoetan, beste modu batera biziz. Lagundu gaizuz jangoikoari leku egiten hain beharrezko dugusan gure bizitzetan eta bihotzetan. Zeruko erregina zaran Andra Maria, otoi gure alde.